Bueno, egunon guztioi, baita nire partetik ere, eskerrak jaina eman nahi dizkiet biltzar honen antolatzailei, gaurko egunean Joakin Gorrotxategiren aurkezpena egiteko aukera eman izanagatik. Jakina lan erresa ez da, aurkezpenik behar ez duen irakasle eta ikertzaile bat aurkeztea, ongi dakizuen bezala Joakin Gorrotxategi aski ezaguna den pertsonala, bai Euskalaritzan eta baita Euskalaritzatik kanpo. Beraz, eta gainea horri erantzten balin badiogu nolabaiteko hurbiltasun personala, lana zaildu egiten da are gehiago. Edonola ere, askok dakizuen bezala, Joakin Gorrotxategi Indoeuropar hizkuntzalaritzako katedraduna da, Euskal Herriko Unibertsitatean, aspalditxotik katedraduna gure unibertsitatean, baina ez da hizkuntzalaritza indoeuroparra jorratu duen gai bakarra inolaz ere. Erreferentzia da, guztiok dakigun bezala Akitaniararen ikerketan, esate baterako, hizkuntza paleo-hispanikoen ikerketan, hizkuntzen arteko ukipenean, antzinatean, eta beste hainbat alorretan. Decía que Joakin Gorrotxategi es una referencia en varios... Esaten ari nintzen, Gorrotxategi eminentzia badela, hainbat azpi disiplinetan, baina nik esanen nuke, dituen merezimenduez gain, hainbat esparrutan, Espainiako linguistikan, Akitanoaren ikerketan eta hizkuntzen ukipenean, aintzinaroan. Horrez guztiaz gain, uste dut, Joakin Gorrotxategi personalki eta hemen gaudenetako askorendako ordezkatzen duela linguistikan instintua, talentua eta ofizioa adieraztea. Eta hori dena ezagutzaren aurrerapenaren hildoan. Atestiguazio fragmentarioko hizkuntzen eremuan, ingeniua eta irudimena zientziaren kontrakoak izaten dira, baina Joakinek jakin izan du sormen eta irudimena planteatzea gai hauetan, baina ezagutza solidoaren hildotik. Eta guk uste dut hori zientziaren eta ezagutzaren bidean hori dela egin beharreko bidea. Arestian esan du, Joakin dela erabateko erreferentzia hainbat esparrutan, eta egin dituen ekarpen naunitzetako artean, goza dezakegu orain, hoiei guztiak aldi berean goza ditzakegu, bere lanak bildu direlako Blanca Urgelen izenean, Blanca Urgelek eta Jose Maria Vallejok 3 aletan bilduko dituztelako Gorrotxategiren lanak, batzuk ezagunak, besteak ez horren beste. Baina orain arte ez dira denak elkarrekin bilduak izan, eta orain opera selekta bat adierazten zaigu, erakutsiko zaigu, 3 ale hauekin badugu jalen bizikoa, argitaratua eta sarri izanen ditugu ondokoak. Ez dio denbora gehiago kenduen Joakini, besterik gabe, bukatu nahiko nuke, aplikatuz ondoko esaldia Jacobsonek egiten zuena, eta askok ezagutzen duguna. Joakin, linguista est nil linguistiki asie non puta. Milenialen dako, ez dakit hemen alakori badagon, Joakin hizkuntzalaria da, hizkuntzalaria maiuskulaz, eta hizkuntzalaritzako ezer ez etzaio berari urruneko. Muchas gracias, eskerrik asko, Iban, zure hitz ederroiengatik. Azkenengo aipua uste dut jatorria Terentzion daukala, nahiz eta gero Jacobsek erabili.
Bueno, azteko, esan behar nuen gu ohitua gaudela, irakasle edo ikerlari bat jubilatzen denean, haren omenez ekitaldiak, alako ekitaldi, omenaldiak eta egitera. Ez gaude horren beste ohituak urteak aldizkari batek betetzen dituenean, eta horregatik da biziki eskertzekoa Fontesen arduradunek biltzar hau edo kongresu hau egiteko izan duten asmo eta gogo ederra. Nik nire aldetik ere eskerrak eman behar diet, kongresu honen irekiera ponentzio honetarako deitu izan dutelako. Besterik gabe, hasiko naiz gaur esan behar nuena esaten, ez dakit ondo asmatu dudan ala ez dudan asmatu, baina, hasiko naiz. Eta hasiko naiz gainera, hemen code switching bat egingo dut, eta erderara pasatuko naiz, orantxen bertan, hemen soziolinguistak ere, pizkatxo bat aipatuz. El primer efecto que produjo en mí lehen sentimendua eta sortu zuen anigan kongresu honen antolamenduak, eta uste nire belaunaldikoen artean enaizela bakarra, bada nola pasatu den mende erdi horren aiza, horren erraz, 1979an Fontes sortu zenetik. Baina aldi berean, 50 urte aski dira, behar bezala utemateko euskal filologiak eta hizkuntzalaritzak izan duten aurrerapen ikusgarria. Beraz, urte hurren hau baliatu nahi dut, aurkezteko azken hamarkadetan izan diren ikerketak eta aurrerapenak euskararen historiarekin loturiko esparruan eta zentzu zabalean eta nik ulertzen dudan gizan. Baliatuko ditut Fontes hitzak dituen bi adiera zabal. Alde batetik, iturri dokumental idatziak, bereziki hizkuntzaren garai primitibo edo oso zaharrei dagokiena, eta bigarrenik, zerbaiten hasiera edo jatorria. Hori baliatuz nire hitzaldian biak erabiliko ditut, baina elkarrekin lotuak baitaude. Batetik, euskararen historian gainean dugun ezagutzan izandako aurrerapenak, agiri eta iturri historikoetan oinarritu eta bestetik, hizkuntzan historia aurrea berrera ikitzeko eta bai beste hizkuntza batzukin duen ahaidetasuna aztertzeko dauden proposamenak. Historia duen ezaugarrietako bat, aspaldidanik adierazi izan dena da, eskura dugun informazioen arteko desoreka handia. Horren ondorioz, hizkuntzaren denbora tarte luzeak daude lurraldean eremu jakin batzuetan beharrezko lekukotzari gabe. Gabezia hori gorria zen duela 50 urte, baina material berriak azalduala, egoera hobetuz joan da. Testuak berreskuratzeko lan horretan, parte hartzen oso aktiboa izan dute erudituek eta artxibozainek, ala nola Aingeruri Garai, Jimeno Jurio, Satrustegi, Apezetxea, Ondaran, edo Peio Monteano bezalakoek, Nafarrak aipatzen ditut, Fontesen argitaratu dutenak. Horien ekarpen baliagarriek nabarmenki aberastu dute euskal testu zaharren gure errepertorioa. Material linguistikoari dagokionez, dokumentuak bi kategoria handitan sailka ditzakegu. Batetik, erromantzez edo latinez idatziriko iturriak, euskal izen berezi askoren transmisio bide direnak, bereziki persona eta toki izenak. Eta bestetik, euskarazko testuak dituzten hainbat tipologiatako agiriak, oro har laburrak direnak. Euskara ezagutzeko Erdi Aroko bilduma diplomatikoen balio agerian paratu zuten jadalan klasikoek. Kasurako Lakarraren Baskonia mediebal maizulanak eta zehatzago Mitxelenak ia bere lan guztietan. Auzo erromantzeekin ez bezala, euskararen kasuan 5 edo 6 mendeko aldi luze bat zegoen, 10. mendeko iturri diplomatiko zaharrenetatik eta
15. eta 16. mendetako euskarazko lehen testuetara arte. Horietan, materia linguistikoa nagusiki onomastikara murrizten da. Ezagutzen ditugun kartularioi gehitu zaizkie Nafarroako artxibo garrantzitsuak eta eusko ikaskuntzak argitaraturiko fuentes documentales bilduma. Kartulari horietan daude Leirekoak, Artaxoakoak, Iruñekoak eta Abarrekoak. Aipatu dudan Fuentes Documentales Medievales del País Vasco bilduma, 1983tik hona 151 liburu argitaratu dituenak, honek jasotzen ditu Nafarroko Artxibo Nagusitik, Gaztelako Kantzelierietatik, monasterioetatik, kolegiatetatik eta hainbat udal artxibotatik jasotako materialak 1520 urte baino lehenagokoak. Artxibo mota honetako informazio aberatsa sistematizatzeko lehenbiziko lanetako bat Jesus Artzamendirena izan zen. Lan honek materiala gai antolatu zuen, halako moldez non begiratu batean ikus zitekeen lexikoa eta lekukotzetan oinarritutako deribazio moduak. Naiz eta izen bereziek hizkuntzaren ezagutza mugatu eskaini, kopuru aniztasun eta banaketa egokian ematen direnean, material ederra izaten dira egoera linguistikoaren zenbait alderdi argiztatzeko. Lehenik eta behin, zein zen hizkuntzaren beraren edadura garai jakinetan. Salaberrik ikerturiko Murillo el Frutoko laborarien petxak jasotzen dituen koadernoaren zorioneko aurkikuntzak erakusten du euskara oraindik hitz egiten zela 14. mendean Nafarroako herriberako eremu honetan. Izenen azterketatik informazioa jaso da lurralde banaketaren eta variabilitatearen gainean. Horretatik ondoriozta daitezke dialektologiarendako ondorioak, ez soilik elementu lexikoen erabilerari dagokionez, adibidez aurre eta itzin, baita alderdi fonetikoi buruz ere, esan dezagun, aitz edo aritz esateko dauden hainbat moduak. Denboran zehar, eskualde bateko toponimiaren azterketa xe eta xeakatuak baldineteni gabeko agiriak eskura badira, informazio baliagarria eman diezaguke bistaratzeko bai jarraitasunak, bai etenak izan interlinguistikoak, euskara erromantzeagatik ordezkatzen denean eta beraz toponimia ilundu, zein intralinguistikoak bilakaera fonetikoaren edo edapen dialektalaren ondorioz gertaturiko balizko aldaketa linguistikoak. Azken urtetan gori dagoen gai bat da, asperenak euskalkietan duen presentzia, estatusa eta bilakaera. Erdiaroko dokumentazioak erakusten du asperen grafikodun toponimoen presentzia oso ugaria dela lurraldearen mendebaldean, Araban, Bizkaian eta Errioxako euskal eremuetan. Zalantzarik ez da, grafia horiek egiazko ahoskera baten isla direla. Hala ere, susmoa bada beste zenbaitetan, eten morfologikoa edo hiatoa adierazteko baliabide grafikoak direla. Kontua areago nahasten da, egiazko ahoskera historikoki hainbat modutan azal daitekelako. Izan daiteke oinordetzan hartutako fonema bat edo lene bokalarteko baten bilakaera erregularren emaitza, zein azentuaren posizioari loturiko arnas botatzea. Hainbatetan morfemaren etenarekin bat egiten duena, gauherdi. Galera noiz gertatzen den zehaztea gainera, garaia aurreratuetan lekukotzak dituzten zenbait toponimoren grafiaren valorazioaren baitakoa da. Naiz eta material onomastikoak zailtasun batzuk izan, zalantzarik ez da, lekukotza horiek balio handikoa direla argitzeko euskararen bilakaeraren eta dialektologiaren funtsezko alderdiak testuak azaldu aurreko faseetan. 16. mendeko lehen testuen aurrekoa edo garaikidea da,
beste material interesgarri bat. Gaztelaniaz idatziriko lanetatik iritsi zaizkigun euskarazko glosa edo aipuak. Material horren adibide argigarri bat, Ibarguen Katxopinen kronika da. Arriola Bengoak ikertu dau berriki. Elegia eta kantu ez gain, Bizkaiko deitura nobleen azalpenak eta atsotitzak jasotzen dira. Zeharka, informazio baliotsua ematen dute lexikoaren eta gramatikaren gainean. Kasurako, Orobio toponimo azaltzen denean, Orobiok egin dugu esaerarekin, adierazten da, bizkaieraz badela oro, edo sedala gaztelaniazko nosea itzultzean ze ezezkoa aginterarekin eta subjuntiboarekin adierazten ari da. Azken adibidau ez da Ibarguenen kronikan soilik azaltzen. Poza lizentziatuaren azalpenetan ere ageri da eta beraz, ikergai da material horretatik zenbaten literarioa eta iturri idatzietatik kopiatua. Zalantzari gabe, badira ahozko esamoldeak jasotzen dituzten lekukotzak. Kasurako, kronista batek itzuli gabe eman zuen Martin Ruiz de Basurtoren iraina, Salazarren lau semeen hilotzak laidogarriki garraiatuak zirenean gurdian, ordotxok aurrera. Nabarmenki, horrek esan nahi du hori, ordotxak aurrera doazela, ezta? Aipatu berri dituen adibideekin, jotzen dugu bigarren agiri testuetara, euskaraz idatziriko testuak. Azken hamarkadetan nabarmenki hasi da garai eta lurralde guztietako euskal testuen kopurua. Horien guztien artean azpimarratzekoa da Joan Perez Lazarragakoaren eskuizkribua. Artzain eleberri baten zati bat eta euskarazko 37 poema jasotzen dituena. Lan hori interneten argitaratu du berriki Monumental Linguae Vasconum lantaldeak. Monumenta, ez Fontes. Eta honek nabarmen haziarazi du 16. mendeko testuen korpus urria. Baina, horrez gain, orain arte Landutxioren hiztegian eta modu urrian baino azaltzen etzen euskalki bati, Arabako euskalkiari nolakotasuna eman dio. Edukiaren gaiari dagokion originaltasunak Betolaza edo Leizarragaren garaikideen atsotitz eta itzulpenen bestelako panorama bat azaltzen dute. Alderdi berritzaileak dituelako lexikoari eta sintaxiari dagokionez, arkaismo morfologikoak mantentzen dituelako eta zehaztasun handiagoz marrazten duelako zein ziren euskara arkaikoaren ezaugarriak. Oro har, gainerako euskalki garaikidekin konpartituriko hizkuntza ezaugarriak erakusten ditu. Bereziki, denborari, moduari eta aspektuari dagozkien aditz kategorietan. Hauek desagertuko baitira aldi berean toki guztietan. Eta horrekin beste behin ere, hizkuntzaren batasun argia adieraziko dute, bai mantentzen direnengatik eta bai desagertu direnengatik. Lazarragaren eskuizkribuarekin bat, 16. mendeko korpusa testu labur multzo batek handitu du. Horien artean, bat aipatuko dut duen originaltasunagatik eta Fontes aldizkarian argitaratua delako. Nafarroko errege kantzileritzako Matxin de Zalba eta Martin de San Martin funtzionarioen arteko postatrukea, 1415koa, eta Mendeondarrean Nafarroa beretik Iruñeko gaztelar administraziora igorritako espioitza gutun bitxiak. Azken hamarkadetako ezaugarri bat izan da nabarmen hasi direla filologiari, hizkuntzaren historiari, onomastikari eta dialektologia diakronikoari buruzko ikerketak. Horiek, 1980tik aurrera Euskal Herrian sortu diren unibertsitatei atxikiriko ikerlariek egin dituzte. Txepetxek 1974an Fontesen txosten etxigarri bat idatzi zuen, garai hartan Euskal filologiak eta hizkuntzalaritzak zuten egoeraren gainean. Aski da txosten hura irakurtzea, egiaztatzeko garai hartatik gaur egunera
zer nolako aldaketa eman den langilei ikerketei eta emaitzei dagokienez. Funtsezko lanen edizio kritikoez gain, Euskal Diakroniaren alderdiei buruzko ikerketa monografikoak egin dira. Se han llevado a cabo estudios monográficos sobre diferentes aspectos de la diacronía vasca. Deklinabide determinatuaren eta artikuluaren sorrera, Euskal Aditz Zaharra, perpaus komplexuen sintaxi diakronikoa, Lazarraga edo Elizalde bezalako idazle jakinen gramatika edo lexikoak, eta bar, Larramendi, Arriet, Pubro eta abarren iztegien gaineko lexikologia, hizkera eta aldaera berariazkoi buruzko ikerketa dialektala, kasurako Arabako edo Nafarroa bereko euskara, edo eslaba bezalako herrietakoa, eta bar. Ikerketa hone guztiak, 30 urtetik gorako ikerketa jarraitu hori guztia, funtsezkoa izan da hizkuntzaren historiaren gaineko ideia zehatzago bat izaten hasteko, lehen lekuko hotzetatik hasi eta gaur egunera arte. Horrela, muntazko lehen emaitza euskararen historia izan da. Euskal Herriko Unibertsitateetako irakasle talde batek lankidetzan egina. Euskal Herriko Unibertsitateak, Nafarroakoak, zein Pauekoak, hoietako irakasleek lankidetzan egina. Zer egina, asmo handikoa izanik ere, egin nahi izan da lan bat kontuan izanen dituena bai kanpo alderdiak, historikoak eta testu inguru soziokulturalari dagozkionak, bai barnekoak sistemaren bilakaera hizkuntzaren esparruetan. Alegia, fonetikan, morfologian eta sintaxian, ahaztu gabe iturrien edo grafien nolakotasuna. Gure historiaren ezaugarriek behartu gaituzte zenbait historiatan ohikoak ez diren gaiak lantzera. Kasurako, euskarari, euskararen jatorriari eta hizkuntzaren nolakotasunari buruzko ideia linguistikoek hizkuntzaren baitan izan duten eragina lexikografoek, gramatikalariek eta erreformatzaileek egindako produktuen bidez. Atal horri ideia linguistikoak eta gramatikografia deitu diogu. Azkenik, argiki adierazi ditugu kanpo zein barne irizpideak zeinetan oinarritu dugun bilakaera historikoaren periodizazioa. Ziurrenik proposamen berritzailena izan da bereiztea, batetik, euskara arkaikoa, zeinetan bildu ditugun agiriek, idatziz azalduren unea zein nahi delarik ere, 14. mende bukaeraren eta 16. mendearen arteko hizkuntza egoerara bideratzen gaituztenak, eta bestetik, antzinako euskara klasikoa 17. mendekoa garai horretan hizkuntzak bereziki aditz sisteman dituen berrikuntza ugarien ondorioz. Bukatzeko, iturrien atalarekin eta nire hitzen bigarren zatira pasatzeko transizio gisa, errepaso labur bat emanen diet Erromako antzinaroan kokaturik dauden hizkuntzaren fasei dagozkien aurkikuntza epigrafikoei. Onomastika akitaniarra, jakina denez, Iparri Zurialdeko Pirinio erdialdeko ibarretan konzentratzen dena, handitu eginda Hagenbachen, Alemania, ustekabean agertu delako filiazio akitaniarreko onomastika indigena duten personek Marteri dedikaturiko botozko laminen altxor bat. Aurkikundea garrantzitsua da. Izan ere, izenetako batzuetan grafiak ezusteko adierazpena baitakar. Adibidez, Xenbus. Aurkikundeak hautsi egiten du aurreko dokumentazioak ongi gorde duen arau bat, hots. Txistukariak frikari direla hasierako posizioan eta afrikatuak hitzaren azken posizioan. S eta XS giza idatziak. S giza idatziak. Seni versus Belex. Baina Xenbus ez daiteke besterik izan, ezpada Xenberen aldaera grafikoa,
ezin da izan beste erro edo oinarri lexiko batean sorturiko hitza, eta beraz, pentsatu behar da, bustidura adierazkorraren zeinu grafikoa dela. Erdi Aroko lehen lekukotza onomastikoetatik dokumentaturiko baliabide morfofonologiko bat baita. Lekukotza berrik nonbait aldatu badute zeharo aurreko ikuspegia hori eremu baskoiaren hego isurialdean izan da. Lergako idazkunak 1960an mapan ezarri zuen ordura arte Gomez Morenok adierazi zuen gisan horren evidentziarik apenas erakusten ez zuen lurralde baten euskaltasunaren lekukotza argi bat. 1981 Kastillok argitaratu zuen idazkun latinoen errepertorioan, oraindik ere oso urriak ziren baskoitza jozitezken lekukotzak. Ondoko urteetan, hilobietako idazkunak eta botozko aldareak azalduz joan dira, Aragoiko bosterrietatik Esteilerrira bitarteko eremuan, eta horiek argiki adierazten dute euskal filiazioko hizkuntza bat. Izen baskoi horiekin batera, idazkera iberiarreko idazkun bat dugu 1982tik aitzina, mosaiko gainekoa, Muruzabal handiongoa, Andelozarrekoa. Idazkun horren interpretazioa eta atxikipen linguistikoa eztabaidatua da. Eta hau guzti hau pasatuko dut, hemen daude persona eta jainko izenak, baskoien geruzan azaltzen direnak. Bueno, azken urteetan alaber, Ebroren hegoaldean, Zidakos eta Linares ibaien goialdian, Soriako lurretan, persona izenak azaldu dira. Izen horiek nabarmen bereizten dira beren auzo zeltiberiarretatik eta are onomastika iberiarretik. Puntu esanguratsu zenbaitetan, onomastika eusko-akitaniarretik hurbilekoak dira. Goi inperioaren arobeteko, kristondorengo lehenengo bigarren mendeak, lekukotza baskoniko hauek berretsi egiten dute hizkuntza euskaroaren presentzia antzina aroan lurralde baskoian, eta sinesgarritasun oro kendu euskalduntze berantiarren teoriari. Zeinak azaltzen duen euskararen presentzia Pirinioen hegoaldean Erromako inperioaren ondoren Akitaniatik izandako inbasio baten ondorio gisa. Lekukotza horiek adierazten dute gaur-gaurkoz euskaren agerpen dokumental urrunena. Aldi berean, ematen du nolabaiteko jarraitutasun bat dagoela fasearen eta erdiaroaren artean. Garai bateko eta besteko lurralde edapena eta materialaren nolakotasunaren artean desberdintasun handiak izaki. Ondorioa da, Euskal Herri historikoko erdiaroko lekukotzak arazorik gabe euskararen partetzat hartzen badira ere berez, izen akitaniarrak euskararen baitakotzat hartzeko erkaketa linguistikoa egin behar dela. Beste modu batera esan da, sustraikidetzak ezarri behar dira bi multzoetako terminoen artean eta ondoren ikertu zein den beren arteko relazioa, ea badagoen hizkuntza beraren edo albo hizkuntza baten aurreko eta ondoko fase baten arteko antzinako relazio bat, eta ondorioz filiazio zuzena kendu eta ahaidetasuna ezarri behar den. Xede hori, ikuspegi teorikotik argia dena, zaila eta zenbaitetan eginezina bihurtzen da erkatzen duguna hizkuntza baten testu lergarriak izan beharrean material onomastikoa denean. Hizkuntza baten lexio komunari dagokion alderdi semantikorik gabekoa. Are, soilik euskarofonoak ez diren guneetakoak direnean. Zirkunstantzia horietan, esparru semantiko definituetakoak diren alderdi fonikoetan apenas desberdintasunik gabeko sustraikidetasun evidenteak dira nagusi. Kasurako, persona edo familia harremanen adierazpena, gizon handeren eskato. Eta lerrokatzen direnean gainera, kontraesanik ez dutenak beste datu kontestual batzuekin, ala nola, sexua edo ingurune kulturala. Behin sustraikidetasunaren muina zarri dugunean, multzoa handitu daiteke berme kontestualak betetzen dituzten beste sustraikide hipotetiko batzuekin, esaterako,
Andoxus, gizon izena, eta haren ondoriozko andosten kasuetan eta beste batzuetan, isolatzen dugunean dots elementua, azaltzen dena animaliarren euskarazko izenetan, ordots, bildots edo erdiaroko andosko. Bigarren aireetasun argudio aldagarritasun txikiko sustraikidetzek eskaintzen dute. Hori azaltzen da modu independentean ezaguna den lege fonetiko baten aplikazioagatik. Horrela, akitanierazko zenbe, euskarazko seme, eta akitanierazko zeni, euskarazko sei, zein. Azkenik, nortasuna gehitzen zaio atzizkien multzoari eta sistema fonologikoari. Argudio horiek guztiak, material akitaniarraren eta euskaldunaren arteko erkaketan aplikaturik egiaztatzen dute bi hizkuntzen arteko ahaidetasuna. Halako moldez, non ez den ematen beste inongo hizkuntzekin, ez da iberiar auzoarekin ere. Ikus daitekeenez, prozedura oso konservadorea da, eta bertan sustraikidetzat onartzen dira euskara historikoarekin eta protoeuskara estandar eta tradizionalaren berreraikuntzarekin kontraesanik ez duten elementu akitaniarrak. Are, indartu egiten dute berreraikuntza. Esandako guztiagatik, akitaniarra euskararekin estuki loturiko hizkuntza aldaeratzat jo izan da. Ondorio praktikoi begira, for practical purposes esanen luketrasek, aurreko fase gisa edo asaba gisa funtzionatzen alko luke. Kontuan izan behar da, irudi hori datorrela, enhandi batean, metodo hori aplikatu delako eta bertan lehen etxitako sustraikidetzak direlako batetik, evidenteak direnak eta bestetik, kasu horiek zeinetan euskal korrelatua alde bakarrekota, adiera bakarrekotasunez ondoriozta daiteken akitaniar aldaeratik. Ez da antzi behar nola nahi ere akitanieraz izena unitz daudela zeinei etzaien euskal korrelatorik aurkitu. Lagungarri litzateke ideia bat adierazten duena akitaniera ez dela euskararen antzinako fase bat, baizik eta erdiaroan desagerturiko hurbileko aide bat, hala iradokizuen Campbellek 2011an. Baina, era berean, pensa daiteke baliokietasun falta hori beste zerbait izor zaiola, hots. Euskarak transizioko aldi horretan material zaharren parte handi bat galdu izanari. Are, balio handiagoa izanen lukete, ziur bageunde horien sustraikidetzaz. Zuzenean, forma akitaniarretatik ondoriozta ezin daitezken aldaerekiko baliokidetzek. Agian, akitanierazko aher, euskarazko aker, akitanierazko arixo, euskarazko areitz eta horren aldaerak. Soriako lurretatik datorren material berriaren atxikimen baskoiak material akitaniarra erkatzeko izan diren betebeharrei eta erabili diren prozedurei erantzuten die. Sesenko gizon izenak, zeinari horren besteko garrantzia eman zaion, soilik hartzen du balioa, haren ondoan aurkitu delako tar atzizki asperen duna eta sexu adierazpenari loturiko atzizki alternantzia. So gizonarendako onso eta se emakumearendako onse. Ezaugarri horiek hegoaldeko izen baskoiek zein iparraldeko izen akitaniarrek konpartitzen dituzte eta horrek adierazten du hizkuntza edo familia komun batekoak direla. Horri gehitu beharko litzaizkioke zenbait koinzidentzia Pirinioetako bi aldeetako baseonomastikoetan. Beste ezaugarri bat, hizkuntza hizkuntza domeinu guztian konpartitua eta komuna izateko itxura guztia duena, bi aldeetako teonimoetan azaltzen den e edo g itxurazko datiboaren ondarkia da. Andose, artean, iparraldean, edo baskoniko laitz eta larraen afarroan. Arestian, esan gizan, erkak eta eusko akitaniarrari buruz, gure begiek ezaugarri aldi berekoak eta plesiomorfoak bilatzen dituzte. Horien bidez frogatzen delako ahaidetasun
linguistikoa. Baina desberdintasunak ere atzeman ditzakegu, kasurako MB, MM asimilazioa soilik eremu baskonikoan gertatzen dela. Eta ez Akitanian, eta horrek euskaren geroko traetaera adierazten du. Emakume izenak sortzeko atzizki adibidez Akitaniara mugatzen dena, ze den gizan domeinu guztian komuna, edo andots erabiltzea dominus zentzuan eta ez animalia zentzuan da ziurrenik hori berrikuntza akitaniar bat da, baskoiera konpartitzen ez duena. Diferentzia hoien eskala ezagutzea zaila da dokumentazioaren izaera eta urritasuna kari. Beste gai batera pasatuko naiz, azpimarratzeko egiten zait, euskal dialektologiako gaiekiko interesaren hazkundea bereziki dialektologia diakronikoari dagokionez. Horren jatorria, Michelenak 1981 hizkuntza komunan eta euskalkien gainean egin zuen lanean dago. Orduz geroztik, iritzi komuna da, euskalkien jatorria ezin dela oso zaharra izan. Ez da erromatarren aurreko tribuen banaketaren araberakoa ere. Aitzitik, jatorria kronologikoki dagoela fase akitaniarraren, eta jada, Erdi Aroko lehen agiren artean, biztarria den fragmentazioaren artean. Koldo Zuazo eta Iñaki Kamino ikerlariek gaizki ikertuta zeuden euskalkien gaineko balio handiko lanak egin dituzte, kasurako Arabako euskara eta Nafarroko euskalkiak, Burunda, Sakana eta Behe Nafarrera, eta baita ere gaur egun goi Nafarroan dauden biziri dauden hizkerak zein galdu direnak. Eta Zuazo hori zor diogu gainera gaur eguneko euskalkien sailkapen berri bat, Fontes 78 argitaratu 1988an. Sailkapen berriak Bonaparte printzearen sailkapen klasikoa berrikusi zuen zenbait alderditan. Abantaila bat ere badu, ageriko egiten ditu sailkapenerako erabili dituen isoglosak hautatzeko irizpideak eta beraz, hobeki uler daiteke emaitza eta baloratu hautaketaren bidezkotasuna. Hala, helburua bada gaur eguneko euskalkien ikuspegi sinkronikoa eskaintzea, zorrotzegia litzateke isoglosak mugatzea soilik edapen zabala, errendimendu eta bizitasun handia duten berrikuntzetara. Zeren eta badaude arkaismoak eta utuak balio dezaketenak euskalki edo aldaera bat perfektuki definitzeko. Euskal dialektologiak ohar ugari egin ditu antzinaroari eta erdiaroko toponimian zein antzinako testuetan oinarritutako isoglosen edapenari buruz. Barri desberdintasunak aurra itzin lehen esan gizan, eta testu zarretakoak eta frogak eskaini ditu ikusteko nola edatu diren batzuk eta murriztu edo galdu besteak denborak bere bidea egina hala. Balio izan dute, euskalkien bilakaeraren ideia dinamikoa osatzeko. Bilakaera horretan entitate berriak sortu dira, kasurako mendebaleko euskara, ez dituena soilik Bizkaiera eta Arabako euskara hartzen, baita hego eta mendebaldeko Gipuzkeraren zati handi bat ere, zeinaren eraketan garrantzi handia izan duten Gasteizen sorturiko berrikuntzek. Eta beraz ikerketa soziolinguistikoak aplikatuz dialektologian. Edo, halaber, agerian gelditu da estatuen arteko mugaren alde bateko eta besteko euskalkien isoglosak progresiboki pilatuz joan direla, lehenagoko iparretik egorako isoglosen kokapena eta disposizioa lausotuz. Baina, oraindik ez dugu zatikatze dialektalaren hipotesi bat, erdiaroko euskara komunetik abiatzen dena, eta zuhaitz filogenetiko batean islatzen dena, zeinetan bereizte dialektal bakoitza ezarritako kronologiako berrikuntzetan oinarritzen den. Lakarra izor diogu, 2014an egindako lanean, lan horren premiazkotasuna adierazi izan artikulu batean. Bertan, proposatu zuen, euskararen historia evolutiboaren zedarri nagusiak direla ezartzea, proto-euskararen eta euskara komunaren artean izan diren aldaketa linguistikoak. Aurrez, azken horren ezaugarriak definituz, ondoren proposatzeko, zein izan den bitariko zatikatzen sekuentzia euskalki desberdinetan berizteko prozesu horretan. Proto-euskaratzat hartu behar da euskalkien erkaketatik abiatuta berreraikitako fasea. Barne berreraikitze tradizionalaren metodoen arabera.
Euskara komuntzat hartu behar da, ondorengo euskalkietan diren ezaugarri guztiak jasotzen dituen zatikatzearen aurreko egoera. Diferentzia ñabardura mailakoa da. Hizkuntzaren bi uneak direlako alderdi txiki batzuetan ez beste, barne berreraikuntza bidez sortuak. Egoera ez daiteke parekatu proto-indoeuroparraren eta germaniko komunaren artean dagoenarekin. Proto-indoeuroparra familia guztiko hizkuntzen arteko erkaketaren ondorio baita, eta germaniko komuna hizkuntza germaniko historikoetan komunak diren ezaugarri guztiak jasotzen dituen une edo fase ideala. Alternantzia morfofonologikoak gorde direnean ondorengo hizkuntza guztietan alternantziari gabeko une bat barnetik berreraiki daiteke, eta hura teorikoki hizkuntza komunaren fasearen aurrekoa izanen da, zeinak definizioz izan behar duen oinordetzan dagoen alternantzia. Kasurako, euskara komunean proiektatu behar dugu forma bat izatea mutilean dako segi enerik gabe, aspiraziorik gabe, eta aspirazio sudurkariarekin. Baina, badagoenez, alomorfo zen eta antzerako beste variazio batzu, beste hitz batzutan, berreraiki dezakegu protoeuskara seni bat, eta beraz aldaketa bat proposatzea N eta bokalarteko H baten bitartean fase batetik bestera. Informazio independenteak izateak, onomastika akitaniarrarenak eta bestetik, erromantzen bilakaren ezagutzak albidetuko digu artikuluaren eta deklinabide determinatuaren sorrera euskara komunaren fasean ezartzea eta ez aurrez. Baina euskalkien barne informazioa besterik ez bagenu, gramatikalizazio arrazaioengatik berrikuntza bat dela esatera iritsiko bagina ere, ezkenuke izanen non kokatu. Kronologikoki. Aipaturiko lanean, Lakarraren aipaturiko lanean eta hizkuntzaren historia atalean, Lakarrak garrantzi handiko zehaztapen metodologikoak egiten ditu. Adibidez, autua, historia dialektala argitzeko ez dela nozio oso baliagarria, eta aldiz, urrenez urreneko berrikuntza kateen berreratzea, argiki adierazten duen bezala egin, esan, iron laguntzaileen kasuan, horrek elementu bakoitzari kronologikoki baliagarria den karga edo polaritate bat ematen diola. Zuaitz proposamenean proposatzen du erskarien trataera ahoskabea. En su propuesta de árbol propone el tratamiento sordo de oclusivas transnasal y lateral albokoen eta sudurkarien ondoren, bai erronkarieraz eta bai zubereraz. Bestelako itxura badute ere, berak berrikuntzatzat ditu, hizkuntza komuna ekialdeko euskaran eta gainerakoan bereizi zuen lehen zatiketa gisa. Zuaitz, filogenetikoen ezarpena iritzi aniztasunerako esparrua aukerakoa da. Hizkuntzalariak isoglosa bakoitza baloratuko duelako kronologiari, berrikuntza konpartitu, paralelo edo edatu gisa ezaugarritzeari, eta multzoan ematen dion berariazko pisuari dagokionez. Aldai eta Ualderen azken lanek bat egiten dute kaminoren aurrekoekin, eta gaiak piztu duen interesaren erakusgarri dira eta hala jarraituko dute ondoko urteetan. Lakarrak, halaber, hainbat lan egin ditu gure historia aurre linguistikoaren mugak edatzeko Michelenaren berreraikitze klasikoak erdietsitakoak baino fase zarragoak berreraikiz. Bere lanen ernamuinean dago, euskal erroarendako egitura kanoniko baten bilaketa indoeuroparra berreraikitzeko orduan Bonvenisten erroaren teoriak balio izan zuenaren irudi. Zeinak teoria horrek eskema bakarrera ekarri baitzuen, ordura arte onarturiko erroen aniztasun handia. Kontuan izanik ez dagoela bide bezala erskari gisa bukatutako termino zarrik,
ondorioztatzen du erro protoeustarikoa monosilabikoa zela, zenbait muga fonotaktikoekin. Bonbenisten teoria belu izan zuen bezala hobeki ulertzeko ablauten alternantzia asko eta ezartzeko sustraikidetza berriak. Era berean, erroaren eskema kanoniko bat aintzat hartzeak ongi azaltzen du antitesi bidez fonosimbolismoen egitura. Eta bidea irekitzen du eskema komun batera ekartzeko aditz konposatuen formazioak eta ebaketa morfologikoak egiteko jada ez dauden tokietan. Esaterako gibel, gizen, eta bar. Erro monosilabikoko eskema hori antzinako protoeuskaratik urrundua proiektatu behar da. Protoeuskara modernoaren eta akitaniarraren aurreko zeinetan dokumentaturiko 60 baseetatik 50 bisilabikoak diren eta soilik 10 diren monosilabikoak. Bisilabatako euskalitzen sorrera, hainbat kasutan azal daiteke, atzematen denean, badirela atzizkiak, formaz, adibidez, seni eta senbe, kasuetan, hor badago I eta B. Edo formazio birbikoiztua, kasurako gogor, edo sesen, edo berreraikitzeak ederrena, edo sustrakidetza erradikala kasu gizen, gibel, andots, bildots, baina beste hainbat kasutan zaila izaten da, sustrakidetzak ezartzea, subjektibotasunez beteriko prozesu bat denean aski berme semantikorik gabekoa eta independenteki eta behar bezala egiaztatu gabeko aldaketa fonetikoak onartu badira. Hemen sartuko lirateke, lakarrak familia lexikoak deitzen dituenetako asko, erroberaren gaina sortuak eta onartu beharko lirateken aldaketak ondorioztatzeko bai euskarazko formazio patrimonialak, kasurako begi goihegitik, bai maileguak negar latinezko lakrimatik. Une protohistorikoen berreraskopenean, aipaturiko sustraikidetzak bilatzeko eta morfemak aztertzeko lanei, gehitu behar zaizkie tipologia holistikoko irizpideak. Protohizkuntza tipologikoki koherentearen irudia eman diezaguketenak, erro monosilabikoekin eta aurre azterketan erdietxitako aurrizkiekin eta are aurreko erroetatik abiatuta morfema lotuak edo afixuak sortzeko bideak iradokiko dituzten gramatikalizazio irizpideekin. Azken metodologia horrek eraman ditu proposatzera protoeuskara zaharrean aditz serialak, zeinen gramatikalizazioak ekartzen dituen afixu eta aditz zein izen desinentzia malgu ugari. Lakarren proposamen guztiak daude paralelo tipologikoekin lagunduak. Txundigarria dira, eta oso bide interesgarriak irekitzen dituzte, baina ezkenuke ahaztu beharko, historia aurreko prozesuak izaki, ez dakigula zehaztasunez nola eman ziren esku hartu duten aldaketa semantiko eta fonetikoak eta, beraz, aukera baten iradokizun gisa baino ezin dira hartu. Ados nago, Brian Josephek egiten duen zehaztapenarekin linguistika historikoan gramatikalizazioak duen erabileraren gainean eta bereziki a posteriori etiketa bat dela. Behin fonetikaren legearen eta analogiaren bide tradizionaletan aldaketak azaldu ondoren erabiltzekoa. Kontuan hartzen badugu eskuartean ditugun prozesuen antzinakotasuna benetako bada eta familiako beste kide batzuekin erkaketak egin ezina, beldur naiz, ez ote zaigun oso zaila ginen iritsi izatea euskara komunaz edo protoeuskara modernoaz ari garenean ditugun ziurtasunen antzekoetara. Haidetasun proposamenei dagokienez aipatuko duan bakarra da Julieta Levinsen berria, zeinak esaten duen antzinatasun handiko familia euskaro-indo-europar bat badela, hain zuzen ere, lakarrak egokiro kritikatu dituelako hainbat lanetan, eta bereziki euskaren historiaren lanean, aurreko hipotesietako asko, adibidez Borbanenak esaterako, Borbanek Fontesen ere argitaratu izan du.
Blevins hizkuntzalari profesionala da, fonologian esperientzia zabalekoa eta gainera antolaturiko eta oso ongi egituraturiko liburu bat idatzi duena. Fornik ez bezala proposatzen diguna da euskara familia indoeuroparrekoa izan beharrean, bi multzoak euskara batetik eta familia indoeuropar guztia bestetik arbaso komun bakarren oinordekoak direla. Lehen arazoa da, Blevinsek onetsi egiten duela espezialistek berrera ikitako protoindoeuroparra, baina eraberean uste duela eskubidea duela protoeuskara berrera ikitzeko. Michelenarena baino protoeuskara zaharrago bat. Lakarraren hildoen, baina guztiz bestelakoa. Diferentzia da, sistema fonologiko protoeuskeriko bat proposatzen diguna, zinetan P eta M dauden, baina guk Z bezala deskribatzen dugun txistukari dorsalik gabekoa. Arrazoi nagusia tipologikoa edo egiturazkoa da. Horrela, hasten da, mintza bere arrazoiketa. Adibidez, M honesteko espainbikari sudurkaririk gabeko sistemen arrarotasun tipologikoan oinarritzen da, eta Z ezesteko azken posizioko txistukarien banaketan oinarritzen da. Z bakarrik dagoelako sonanten atzean, beltz, ahartz, intz, baina ez dago LTS, NTS edo RTS hitzik. Hala baina, iberiera argudio tipologikoaren ahuldadearen kontraredu argia da. Izan ere, alfabeto greko-iberikoan idatziriko idazkuretan ez da dokumentatzen M duen hitz bakar bat ere. Ez da ere P duenik. Aldiz, bada oharkizuna bi txistukarirekin eta bi dardakarirekin. Protoeuskara eustandarretik hurbileko sistema, beraz. Bestetik, naiz eta azken posizioko txistukari dortsalak azal daitezken sonanten ondoko laminalizazio gisa, kasurako beltz bihurtuta, badira gutxieneko bikoak, kasu hatch edo hatz, hatch edo hitch eta hitz, ez dutenak kodan sonanten evidentziarik. Handia edo txikia izan oposizioaren errendimendua, ez badugu murrizten al, salbuespenik gabeko legeen bidez aurreko fonema bakar batera, konparazio bidezko praktikak behartuko gaitu bi protofonema berrekitzera, ikus erskari, belar, hirukoitzen arazo tipiko eta paradigmatikoa indoeuroparrean. Blevins bera ere konstiente da, paralelo tipologikoak ez direla determinatzaileak erkaketa genetikoan eta beraz, ahalegina egiten du antzinako erroen alomorfoen adierazpen diren barne sustraikidetzak bilatzeko. Arazo larriak hemen datza, erkaketa horiek ezin dira onartu morfema sustraikide gisa. Izan ere, mailegu. Izan ere, mailegu ez direnean, kasurako arpoin, edo eskalapoin, esklopo dugu provenzalean, eta hori latinezko esklopusekin dator, edo justifikatuagoak dauden beste segmentazio batzuen bidez, azaldu ezin daitezkenean, urpo jorbo bezala ematen denean, eta ez ahorp, atzea eta po, oina, errazio formak eta semantiko ilunak azaltzen dituzte, eta horiek onartzeko, adibidez, ja nominalizatzaile ohikoa, eta independenteki justifikatu gabeko elementu eta prozesu fonitikoak badirela, adibidez, ezur, azur, enzur, astur proto batetik, horiek onetsi beharko lirateke. Maileguen arazoaz gain, kasu onartzea Salazar deiturakoa, baina portugesan du Saavedran, edo asmo eta susmo, nabarmenki gaztelania zar asmarretik datozenak. Horiek
horiek elementu protoeuskaran ere balirateken elementu autoktono gisa hartzen badira, bada beste arazo bat ere, izpea interpretatzea sekretu bezala, eta ez aizpea gisa. Eta interpretazio okerrak kasurako negu, gau bezala ulertzea eta ez negu, ez? Eta gorri bizi gisa eta ez kartxu edo irakin, ez? Eta badu horren adibide bat, ez? Ur goria esaten denean, ez? Hala, Bleminsek Mitxelenaren orotariko euskalistegia arrobio paro gisa hartzen du, zeinetan hartu formak bere konparazioetarako balioko diotenak, kronologiari kasurik egin gabe, eta ez da ere hitzen izaera orokorrari edo tokikoari. Liburuaren bigarren partean, protoeuskararen eta protoindoeuroparraren arteko erkaketa egiten du. Lehen, behaketa garrantzitsua da Blemins mugatu dela protoeuskararen fonologia berreraikitzera, morfologiaren berreraikuntzari ekin gabe. Ohikoa da, hizkuntzalaritza konparatuan, erkaketa lanak hastea, baliokidetasun morfologikoen gutxieneko oinarri bat izan gabe. Bizkuntzek ere aski material morfologiko badute, eta hori da euskararen eta proto-indoeuroparraren kasua. Hizkuntza indoeuropar guztiek dituzte antzekotasun nabarmenak orainaldia horisto sistemako aditz desinentzia aktibo zein ertainetan. Mi, si, kinti, izen desinentzia nuklearretan, nominatiborako, akusatiborako, genitiborako, eta hola antzua da hizkuntzaren morfologia zaharra berreraikitzea protohizkuntza bakoitzaren ondoriozko bilakaera hipotesiekin. Bestetik, harrigarria da Bleminsen ustetan ukitu gabe egon izanik 6.000 urte baino gehiagotan asperena bezalako fonema arin bat, izan gogoan euskarazko beharren aurrekaria, proto-indoeuropeo euskariano beher dela protoforma hau, eta hau datorrela, hemen datorrela beher indoeuroparra. Eta beraz, txundigarria da euskarak ez duenean 6.000 urte baino gehiagotan asperena bezalako forma harima mantentzea bere esanetan, eta itxuraz hitzaren bukaran galera masiborik ez izatea, eta hizkuntza honek ez izatea indoeuropearrean dauden morfema malgukarien inongo azternarik, ez da ere alderantziz. Horregatik guztiagatik, aitortzen badut ere, zenbait azterketa fonologikoren eta prosodikoren interesa, eta eskertzen badut ere material antolaturik aurkezteko alegina, proto-euskararen eta indoeuroparraren arteko aidetasun harremanak ez du erdiesten evidentzia konparatiboaren gutxieneko maila. Sí, voy a finalizar. Halaber, azken urteetan izan diren zenbait proposamen konparatibok Iberiar peninsulako hizkuntza zaharrak ukitu dituzte. Ez ditut aipatuko, deigarria izan delako, Hispaniar hego-ekialdeko idazkunetako hizkuntza, bidegabeki tartesiar deitu izan direnak, hizkuntza zeltikoekin relazionatzeko saiakerak John Kohek proposatzen duen gisan. Eta, dirudienez nik ez dut irakurri, baina Kaufmanek ere hildo hori jarretzen duela dirudi. Arkeologo eta genetistek osaturiko disiplina arteko programa baten baitan daude azterketa hauek, eta xede dute Europako mendebaldean protozeltaren edapenaren ernamuina bilatzea. Ez dut aztertuko euskarari apenas ez diolako eragiten. Harreman zuzena dute alabaina, euskararen eta iberieraren zenbaki sistemen batasunaren alde egin duten azken proposamenek. Badirudi, nolabaiteko onespena jaso dutela zenbait gunetan.
bai eta ere Wikipedian. Ongi ikus dezakezuen gizan ezker aldean. Arazo nagusia da, betiko gizan, erkatuak sustraikide gisa jotzen direla. Izan hori ala gertatzea ez da hitzen mendekoa. Iberiera ez baitago deskodeturik, baizik eta aldagai kontestual eta epigrafikoen interpretazio baten mendekoa. Nire ustez, segmentu iberikoak zenbakiak izatea ez da aukera bakarra, ez da urrik eman ere. Ia, testu inguru guztietan interpreta daiteke persona izen edo izen arrunt gisa. Zenbait kasutan, Casinosen testu aurkitu berrian bezala hemen aurrean duzue, abarkeres terminoa, testuko bigarren lerrokoa, erkatzen da euskarazko 10ekin, eta 6 eta 2, 6 eta 2rekin urren ez urren. Azaldu gabe, lehen bi terminoen bukaerak. Non, zer egote da, keres? Non, eta testu berean dugunean, ulergarri zaigun zenbaki sekuentzia bat, eta oso ongi ulertzen dena. Aitusin ondoren, aitusin persona izen bada, eta badu atzizki bat perfektuki ezagutzen dena iberiarrean K, horren ondoren badugu izendapen bat A, eta ondoren 8 zortziko kopuru bat. A, unitate metriko bada, kopuru adierazten duena. Eta hori dator bestaldean, idazkunaren bestaldean azken lerroan. Zeinetan A unitate metrikoak unitate bat duen, O unitate metrikoak beste bat, eta kik beste bat duen. Demagun, izan daitezke arrobak, azumbreak eta litroak. Hor daude zenbakiak eta ez du ematen beste zenbaki denik, baizik eta bestelako elementuak. Orain arteko justifikazio epigrafiko sendoena, niretzako Lleidako az erdietako infrentzuetan azaldu den erder idazkunera murrizten da. Erder hori erdi izan daitekelako. Aurreko lerroetako xede nagusia izan da azken hamarkadetan euskaren historiak izan duen aurrerapen ikusgarria azaltzea iturriei eta ikerketei dagokienez. Fontes Lingua Vasconum aldizkariak ekarpen nabarmena egin du honi dagokionez. Lehenbiziko zenbakietatik ona. Ikerlariek profesionalizazioa Euskal Herrian sorturiko unibertsitateen esparruan bultzada indartsua izan da hildo horretan. Hori hala ikusten da, halaber, aldizkariak erkaketaren eta diakronia linguistikoaren esparruan egindako ekarpenen kalitate progresiboan. Konparatzen baditugu, laroiko hamarkadako testuak gaur egunekoekin. Eta beraz, aurrerantzean ere Fontesi opa diot euskaren alde ematen duen zerbitzu ezin eskertuzkoarekin jarrai dezala. Mila esker. Mila esker, Joaquin, hain informazio eta eduki eguneratuak ekarri dizkigun hitzaldi honengatik. Pare bat minutu, 3 gehienez ere, dauzkagu, galderaren bat, edo, komentarioen bat, egin ahal izateko, halako borondate edo asmorik baldin badago, behintzat. ¿Alguna pregunta, algún comentario en torno a lo que acabamos de escuchar? ¿Sí? Bai, aurrea, Josu.
Bueno, egunon, mila esker, oso aurkezpen ona, bai, benetan txit harrigarria, ez? Eman duzun errepaso osoa. Nik bakarrik esan nahi nuke gauzatxo bat, gaztelaniaz esango dut, voy a echar un poco de perejil a charla, un poquito nada más. Voy a hacer una pequeña puntualización. Puntualizazio bat eginen dut. Uste dut erabili duzula onomestikaren evidentzia, Soriakoa, atzera botatzeko hipotesi bat, batzuek baskonizazio berantiarra deitzen duten, nik ere bai. Baina, bueno, zuk azaldu duzu kontzeptu hori Sánchez Albornozek azaltzen duen bezala. Sánchez Albornozek esaten du zabalpen baskonekoa izan zela mendebaldera edo ekialdera, eta ez iparraldetik hegoaldera. Hori ezin kasu izango litzateke akitanizazioa berantiarra, baina baskonizazioa benetan da zabalpena, hizkuntza batena, kasu honetan euskara zahar orokorra, sortu dena Pirineoren inguruko tokiren batean, Iruña eta iparraldeko ardatzaren artean, adibidez Donibane Garazi, eta horren edapena izango litzeken mendebalderantz, non ez zegoen evidentziarik Sorian agertu diren bezalako gauzenik. Soriakoa deigarria da, baina ez dut uste Soriako evidentziak ekartzen duenik sustratu zabal ura, esan dezakegunek sustratu zabal baskoneko bat bazegonek. Bueno, espezialista askok zalantzan jartzen dute Akitaniera hizkuntza bakarra zenik, baina bueno, puntualizazio txiki bat egin nahi nuke. Baskonizazio berantiarra hitz egiten badugu, behar bada, Joaquin ere ados dago teoria horrekin. Evidentemente este tema nos llevaría a una sesión entera. Honi buruz luze hitz egin daiteke. Nik uste dut argi xamar esan dudala. Euskalduntze berantiarra, eta beraz akitanizazioa da teoria bat idatzia dagoena eta hainbat jendek defendatzen duena. Horren kontra uste dut dokumentazio zaharrak eta ez bakarrik Soriakoak, baita Nafarroakoak, Eremu Baskonikokoak, hala adierazten duela. Hori baloratu behar da. Besteak uste dut zerikusia handiagoa duela Euskara komunaren kasuarekin, eta erlazionatuta dago. Euskara komuna, nik uste dut, hurrengo urteetan, ikerketa zentratuko dela, bereziki, garai kronologiko horretan, ikerketak egiten ari dira, eta horrek laguntza marginala, laguntza osagarria emanen dute, baina nik uste dut denbora tarte horretan antzinaro berantiarrean ikerketa interesgarriak eginen direla hemendik aurrera. No tenemos tiempo para más, nos vamos al descanso. De nuevo, muchas gracias a todos por vuestra atención.